Grabatzen ari garen unean, goizeko 12:00 29 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko diren lauterdiko txapelketa nagusiko finalerdien atarikoa eta pronostikoak egingo ditu, gogoratuko dugu, gaur biharrean jokatuko direla, gaur Iruñeko Labriten izango da, arratsaldeko 5:00 aurrera, biharrei barko astelenan, arratsaldeko 5:00 aurrera, eta biak ala biak norgehiagoka irekiak eta zirraragarriak izatea espero dugu. Lehen norgehiagoka gaur Iruñeko Labriten Jakak eta Peio Etxeberriak jokatuko dute. Peio Etxeberria izango da favorito, bi pilotariak oso ezaugarri ezberdinak dituzten pilotariak dira, batetik Erik Jaka askoz ere pilotari esplosiboagoa da, tanto amaitzeko erraztasun handiagoa duena, botera behar bada lauterdiko honetan batez ere asko kostatzen ari zaiona jokatzea, eta bestetik berriz Peio Etxeberria, arnasa luzeko pilotaria, botera asko jokatzen duena, aireko jokoa oso ongi maneiatzen duena, eta azken bi urte hauetan, lehen urtean finalista izan zen, egungo txapeldun ordea da Peio, baina urtetik urtera lauterdian geroz eta espezialistagoa eta izarretako bat bilakatzen ari dena inongo zalantzarik gabe. Esan dugu, Peio Etxeberria izango da favorito, berari norgehiagoka luzea izatea komeniko zaio, Eri Jakari gastatzea, energia alik eta gehien gastatzea, eta horretan ere pilotek zer esan handia izango dute. Eri Jakak noski berak sakea duenean pilota azkarragoa nahiko du, batez ere bizi sakatu eta gero urrengo pilotakada nabagunea izateko. Peiok ere pilota azkarrak nahiko ditu, baina beste mota batekoak behar bada lurretik gehiago ibiltzen direnak nahiago ditu, frontisetik gehiago ateratzen direnak baino, eta batez ere esango nuke orokorrean hartuta Peiok baliabide gehiago erakutsi dituela txapelketa honetan zehar Erik Jakak baino. Erik Jaka iraitz Zubizarretaren aurka oso ongi ikusi genuen, lehendabiziko tantotik oso esplosiboz, ziurtasun handiarekin, bigarren norgehiagokan Jokin Altunak zapaldu egin zuen, ez zion inolako aukerarik eman, eta hirugarren partida ez zuen jokatu beharrik izan, kasu honetan Iñaki Artolak min hartu baitzuen, eta, egia da, Eri Jakak astebeteko etena izan duela, Peio Etxeberriak lehengoan arrasaten galdu egin zuen Jon Ander Peñaren aurka, baina partida horretan ez zegoen ezertxo ere jokoan, Peio sailkatua zegoelako eta Peña berriz txapelketatik kanpo da, baina iruditzen zait horixe. Peio fisikoki gehiago da, arnasa luzeagokoa, eta Eri Jakak irabazi nahi badu, saketikan asko asmatu beharko du, eta gero bigarren pilotakada horretan bere buruari aukerak sortzea ezinbestekoa du, eta batez ere aireko jokoan aritu, botez esaten ari garen bezala min gutxi egiten ari baita txapelketan zehar. Beste partida bihar jokatuko dute Jokin Altunak eta Unai Lasok, biak ala biak egungo izar nagusiak direla, esan daiteke, batetik Jokin Altuna daukagu, egungo pilotari onena, nik esango nuke gainera alde handi xamarrarekin, eta txapelketa honetan zehar hiru partidetan erakustaldiak eman dituena. Lehen norgehiagokan Iñaki Artolari nagusitasunez irabazi zion, naiz eta une batean Iñaki Artolak norgehiagokari buelta eman eta apur bat emozio gehiago izango zela pentsatu genuenean, Erik Jakari gainetik pasazitzaion, egia esan partida horretan etzen inolako misteriorik izan, eta aurrekoan ere Iraitz Zubizarretari etzion inongo aukerarik eman, lehen da biziko tantotik gainera oso esplosibo ikusi genuen Jokin bere buruan aurten esango nuke inoiz baino konfiantza gehiago daukala, askoz ere erabaki hortasun handiagoarekin jokatzen ari da zenbait tantotan, sake bueltako pilotakada horretan min egitera joaten da, behar bada orain artean batzuetan itxaron ere egiten zituen pilota horiek botera sartzeko, orain airera joateko aukera duenean joan egiten da, eta benetan oso momentu honean dago, eta bera irtengo da noski favorito, baina
Unai Laso, hasieratik hasi behar izan zuen, Salaberriari gainetik pasazitzaion, gero lehendabiziko partida ere irabazi egin zion, Jon Ander Peñari, bigarren partida Peioren aurka galdu egin zuen, eta, hor behar bada pentsa genezake eta hirugarrenean Elordiren aurka partida erabakigarria Labriten nagusitasunez irabazi zuen. Laso ongi ari da jokatzen, defentsan ere ikusi dugu, hobetzen ari dela, baina bihar Jokin Altunaren aurka erabaki hortasun eta zehaztasun handiarekin jokatzea ezinbestekoa izango du. Bestela ez du irabazterik ere izango, hau da. Oso garbi izan behar du, egin behar duena. Jokin Altunari buruz buru irabazia da bi aldiz, baina lauterdian oraindik ere ez dio irabazi. Eta arantzatxo hori kentzera irtengo da noski Bizkarretak erendiengoa, baina esan bezala. Abiadura handiarekin mugitu beharko du pilota, horretarako ahala badu. Nik uste aurrekoan Elordiren aurkako norgehiagoka horrek ere moralki asko emango ziola, batez ere irabazi zuen moduagatik, nagusitasunez irabazi zuelako, eta ikusiko du, ea zer gertatzen den, baina esan bezala. Lasok partida aurrera atera nahi badu, asko sakatu, errematean fin ibili eta Jokin ia denbora osoan defentsan ibili beharko du. Hauxe beraz esan beharrekoa, ea zer gertatzen den, arratsaldean Jakak eta Peio Etxeberriak jokatuko duten norgehiagoka horren analisia izango duzue, bitartean ongi izan, agur!